Larrialdi zaintza zerbitzua 2020 oihartzun. Prestatu dizuegu PowerPoint bat eta bideotxo bat, pixka bat zuek ere jakiteko nola izango den aurtengo zerbitzu hau. Gauza garrantzitsuna bakarrik aipatuko ditugu, ze PowerPoint hor dakazute eta zuek ere ikusi dezakezute. Hemen garrantzitsuna haurtzaron izango diala larrialdi zaintza zerbitzu hauek, haurtzaren izango diala, eta protokolua. Protokoluk eskatzen duna da, sarrerat irtera mailakatu izatia. Orduan, eman dugu ordu erdiko margentxo bat, bai goizian eta bai eguardian, orduan eskatzen duzegu ez etortzea denak batea eta poliki eta aneongo jendik esandako gauzak errespetatzia eta kaso egitea. Aukera dakaten aurrak bakarrik egin behar dute joan etorria, bestiak laguntzaile bat bakarrakin eskatzen dugu etortzia, kotxean etortzen zaztenak aukera baldimada aurra bakarri biali eta ordutegi errespetatzea eskatzen dizuegu. Hemen ikusten zute, ikastolako sarrera hementxe dakagu, jantokila eta ikastola artian eskailer hortatik jetxiko gea, hor jende bat egongo da zueri laguntzeko aurrakin eta dituzute 3 irtera, bat urmendiruntz, bat goiko bideruntz eta bestia gradetatikan eskailera gora, aukera dakazuta ateratzeko anfiteatrotikan. Ikusten zuten bezala protokoloak eskatzen du etxian sukarra hartzia, guk ere bertan hartuko diegu, une oro eskua garbitzen egongo ga, aukeran ura eta jagoiakin, bestela gelakin, 2 metroko distantzia mantendu behar dugu, eta ezin baldin bada mantendu, musukua erabili behar dugu. Eskatzen dizuegu etxian krema matia beti, bakotxak bere etxetikan ure ekarri beharko du, ezin da etxetik hostailurik ekarri, bainu jantzia errekara edo igerilekura goazenean jantziak hartzea eskatzen dizuegu, bakotxa bere musuko etxetik ekartzia, naiz eta guk hor batzuk izango ditugun, eta hau oso garrantzitsua aurren batek sintomari baldin badu ezin du zerbitzura etorri. Hemen ikusten zute antolaketa egin dugun, baina hemen ez geha sartuko, zuek gero etxean hau behituko zute. Antolaketa eta elkarguneak hau guretzako oso garrantzitsua da, hemen dakazute sarrera eta hemen frontoia irudikatu nahi izan dugu, eta ikusten zute koloreka jarri dugu, nola alkartuko gean HH5, LH bat, erdilan LH4, hemen frontoian jantokite behituta ezkerreta LH2, LH3, hemen plazatxo honetan LH4, eta hemen jantokian ertzonetan LH5 eta 6. Leheno aipatu bezala, sarreratikan jetxi horreongo gagoen laguntzeko eta gero juzute 3 irtera, jantokiruntz, urmendiruntz barkatu, goiko errepideruntz eta anfiteatroruntz ezkerreta. Antolaketa, hemen ez da zer aldatzen, ordutegi errespetatzea, aurten esan bezala ordutegi malguagoa dakazute, urtero bezala HH eta LH batian aldaketak baldima daude pasako dizkizuegu, hortikan aurrea ez, baina blogian dakazute dena idatzia, txirrindan patinitan etorre dateke, aparkaleku bat izango dugulako, kalian ikusten bagaiozut argazkilik ezatea, aurrak ezin dute jostailuri, diruri, mogikurrik, kamararik ezin dute zerrekarri, norbatek ordutegia baino lehen atera berbadu edo beste norbait etorriko bazaio bila abisatu inbertzute, ez dugu botikarik ematen eta beti bezala 11etako tartetxo bat utziko dugu. Autobusan zerbitzua ez geha hemen zentratuko, hor dakazute, ikusiko zute, erabili behartzutenak, oharrak, beti bezala lehenengo egunean arautegia eta programazio emango zaizue, jakinarazpenak soilik egiten baldin badia eta HH bat, aurrezkuntzako aurrak beti bezala mantala ekartzeko aukera dakate. Hemen garrantzitsua da, bidaliko dizu egun dokumentu bat irakurri behartzute, irakurri ondo eta guraso bileran originala firmatu ekarri behartzute. Baimen informatua sinatzea eskatzen dizuegu eta guraso bileran edo tutore bileran guri ekartzia. Endakazute guraso edo tutore bilera, hau izango dekainako 22an udalpleno aretoan, famili bakotxeko kide bakarra etortzea eskatzen zaizue, foro arazoak dela eta, jarri duguna da bilera adinka mailakatua, 2 aur dakazutenak aur gaztienan bilerara etortzea eskatzen dizuegu, eta hemen juzute ordutegiak, HH3, HH4, LH6 lauterditan, HH5, LH3 bostak eta laurden, LH1, LH5 6tan, eta azkeneko bilera LH2, LH4 zazpia laurden gutxitan. Bilerak helburu garrantzitsu badu eta da zuen galderak, zalantzak eta barrak argitzea. Orduan eskatzen dizueguna da bideotxoa aldez aurretik ikustea, dokumentazio irakurtzia eta hola bilera askar jungo da eta bereziki helburu konkreto batea zuzendua. Hemen saiatuko gean ekintzak egiten, igerilekoa joten saiatuko ga, errekara, txangoak egiten saiatuko ga, jolasak, dantzak,
hemen dakazute telefonua 6450055 edozi momentutan deitzeko, udalekutako garaian aukeran betzetatik ordu bita, e-maila hor dakazute, udalekuak.oiartzun@gmail.com, eta beti bezala gazteoiartzun.neten dakazute gure informazio guztia. Besterik gabe, eskerrik asko, eta espero dugu bideotxo hau zuentzako eta PowerPoint hau zuentzako lagungarria izatea. Edo zer gauzakin badakizute deitu lasai eta e-maila bidali.